Urteko hilabeterik onena abuztua txarra izan da urten. 110 jaitsi da bidaiarien kopurua Loiuko aireportuan. Krisia nabari da poltsikoetan eta jende gutxiago kartu du hegazkina abuztuan. Estatuko hegaldiek 124 egin dute behera. Bueno, no es una noticia positiva, ¿no? Cristina Etxeberria aireportuko zuzendari berriak ere onartu du, baina bada datu positibo bat. Nazioarteko hegaldiek gora egin dute. El 25% del tráfico era internacional apenas hace 3 años y en el mes de agosto, por ejemplo, el 40% ha sido internacional. Eta bide horretatik jarraitu nahi dute. A corto plazo tenemos un enlace nuevo previsto de Air Nostrum con Bolonia. Boloniarekin lotura berria, Istanbulerako bidaia egunero, eta bestalde eserleku gehiago Madrilerako. Gainera Euskal Autonomia Erkidegoko aireportuak koordinatu behar direla esan du. Tenemos que intentar y conseguir no pisarnos, complementarnos. Eta iragarri du Gabon aurretik, Loiu, Foronda eta Hondarribiko koordinaziorako batzordea sortuko dutela.